jaiotua emango die. Jauna guztidunak mendi honetan herri guztien. Mendi honetan kenduko du herri guztien gainean edatua dagoen estalkia. Nazio guztiak estaltzen dituen oihala. Betiko ondatuko du heriotza. Xukatuko ditu jaiko jaunak aurpegi guztietako negar malkoak, eta lur osotik aldenduko du bere herriaren lotsakizuna. Jaunak hitz egin gaitu. Eta egun hartan esango da, hara gure jainkoa, itxaro genuen salbatuko gintuela. Jauna da, harengan genuen itxarotena. Poztu gaitezen eta alaitu. Salbatu gaituelako. Jaunak esanak. Jesu Kristoen Evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan Jesusek esan zion jendeari, aitak niri ematen dizkidan guztiak nigana etorriko dira, eta nigana etortzen denik ez dut kanpora botako, ez bainaiz zerutik jaitsi nire nahia egitera, bidari nauenaren nahia baizik. Eta hauxe da bidari nauenaren nahia, berak eman dizkidan guztietatik ez dezadala bat ere galdu, baizik eta piztu ditzadala azken egunean. Hauxe da nire aitaren nahia, semea ikusi eta harengan sinisten duenak izan dezala betiko bizia, eta nik piztuko dutura azken egunean. Jaunak esana. Urtean zehar, esan genezake herri debozioan badaude halako garai berezi batzuk. Garai liturgikoetaz aparte, esan genezake importanteenak guretzako beti garai liturgikoak ditugu. Garizuma, Paskoaldia, Eguberrialdia, Abendualdia, horiek dira, esan genezake Elizaren eguneroko martxan garrantzi handiena dutenak. Baina, badaude baita ere bestelako herri debozioak, kontrajarriak ez direnak, esan genezake osagarriak direla, eta besteari ere laguntzen dutenak. Eta maiatzean, Ama Virginia gogoan hartzen dugun bezala, ekainean batez ere Jesusen bihotza eukitzen dugu kontutan. Eta Jesusen bihotza, hemen daukaguna gogoan hartzen dugularik, batez ere esan genezake zeinu bat, ezaugarri bat, begi bistan jartzen dirula gure jainkoak. Eta da bere bihotza. Bere bihotza seinalatzen digu bihotzari, erreparak zaigu bihotzak duen esanahi sakonarekin. Eta bihotza, nik esango duke, nik ezagutzen ditudan kultura guztietan, egia da mundua handia dela eta oso kultura ezberdinak egon daitezkela, baina nik ezagutzen ditudan guztietan, bihotzak beti maitasuna adierazten du. Bihotz bat, gaur egungo WhatsAppetan, bidaltzen badigute bihotz bat, beti adiskidetasuna, maitasuna adieraziko du horrek. Eta Jesusek mezu hori helarazi nahi digu bere bihotza seinalatuz.
maite gaituela. Ez da bakarra gure egilea dela, ez da bakarra gure jauna bera dela, ez da bakarra gure salbatzailea bera dela. Gure adiskide izan nahi du eta maite gaitu. Horregatik erakusten dugu bere bihotza. Ohar gaitezen zenbateraino maite gaituen. Eta horrek gure bizian halako konfiantza eta bake sensazioa sor dezan. Momentu guztietan, bizitzako edozein egoeratan, eta oso bereziki momentu zailetan, momentu gogorretan. Horregatik gaurkoan, Teresa gure senidea despeditzen ari geran horretan, eta momentu tristea da, momentu gogorra da, heriotza beti halakoa delako, beti separazioa delako, Jesusek bere bihotza seinalatzen digu. Alde batetik, gurekin egon nahi duelako momentu horietan. Berek esan digu, zatozten igana, nekatu lanpetuok, eta nik arinduko zaituztet. Nahi du momentu zailetan bere babesa, bere indarra, bere konpainia bilatu dezagula. Bestaldetik ere, bere maitasun horrek adierazten digu, betiereko bizian ere gure esperoan dugula. Ez gera materia hutsa. Guk ere parte espiritual bat badaukagu. Heriotzaren ondoren bizirik dirauena. Eta gure parte espiritual hori jakinkoaren presentziara aiatzen da. Eta hor ere Jesusek bere bihotzun erakusten digu bakea, konfiantza, segurtasuna senti dezagun. Guk heriotzari beldurra aurkitzea eta heriotzak min ematea hori sensazio edo sentimendu humanoa da, normala da. Baina Jesusek nahi du jainkoarekin edo jainkoarekiko gure elkartze horrek ez dezaigula inongo ikararik edo sufrimendurik sentiarazi, konfiantza eta bakea bezik. Hau da, jainkoarengan pentsatzeak maite gaituen aita batengan, ezagutzen gaituen hartzain on batengan pentsatzen izatea nahi du Jesusek. Eta horrek gure bakea, lasaitasuna, konfidantza sentiaraztea. Horregatik, gure Teresa gaurkoan despeditzen ari geran honetan, hoxe da Jesusen bihotzak sentiarazten nahi diguna, jainkoaren eskuetan dagoela. Eta alde batetik pena sentitzen dugu, despeditu behar dugulako, baina nahi du Jesusek berarengan konfiantza sakona eduki dezagula. Bere eskuetan dagoela, berak maite duela, berak ezagutzen duela, berak esperoan zegoela. Eta gure orazio horregatik zuzentzen diogu hoxe eskatuz. Goiko zeruan har dezala bere ondoan. Han izan dezala bere biziotan egindako lan guztien atsegina. Han senti dezala erabateko zoriontasuna. Orazio askotan esaten dugu, han ez da negarrik, han ez da malkorik. Handik ere gure alde egin dezala eskatzen dugu gure jarriko onari.
Begira jauna, begionez gure eskaintza hori. Arrez ez dut esan zure sartzailea, zeruko haintzat zure semearekin. Bat egiten gainerakoak bere baitasun postekio horian, horrege bizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Erabidea eta jabeko markaiz, berriz eskerrak emanez, bere ikasleetan ziren esanez. Hartza zuen eta edan guztien portatik, aurrera horren karrizketa, itun berri eta betiko baren hola, zuen eta sortzat ekatu bat markatzeko isun dena. Egiztu behar nire horretan.
Bizteko itxaropenean ematen egin eskideak eta hildako guztiak ere. Izazkatzen gaurren egin Arruk izakizkigu arren, bi guztio betuko bizia egitzetan, hainkorren Romanioekin edo batorekin, haren zena Jose Sartorekin, apostol sartuekin eta gizarte guztietan, zure bizkide izan duen sartuekin, haiekin batean gorozatzen. Jesu Kristo, zure izenaren.